Eibar, Goñi eta Berredon lanian gabetzen gaztiok, ba, euskaraz eta Euskal Herriko gaztian dako izango naixialdi baten dako ba, lanian egiten gara. Euskal Udalekoak antolatzen dauz, euskaraz, bizitzia, sentitzia eta pentsatzia, ba, posible da dako. Euskal Udalekoak hiru etxeko osatzen dauz, Abaigar, Bernedo eta Goñiko etxiak. Eta naiz eta helburu eta baloriak igualak izan, etxe bakoitzak bere funtzionamendu eredu propioa da, propioa daka. Oain behir ale gauzen, Udalekoetan behir ale gauzen asko, ba, lehen umeik izan dago egera, eta ez da, bertan ukiogun bizitza hori beste oain gume batzuk jarraitzeko edo, lagun bat ekstaten egin moan, ba, amesten duen Euskal Herri hori irudikatzen zelatzen gara udalekutan eta hori askatasunez bizitzen, amagoz eta amarr edo azte bete dana dalakoa eta hori, ba, kriston txuti esaten da guretako. Euskal udalekuak ez berezi xagara, obestu udalekuetatik bere izten gara ez, azkenian gure eskaintza heltzen dalako Euskal Herriko aur eta hezitzaile guztieri, ez? Osea, guztien gana heltzen da. Eta bertan, ez, ba, konpartitzen dauz, bai gure euskalkixak eta bai bakoitza bere sonaldian bizi izan dabeen, ba, realitatea. Bai begirale moguan, bai unben moguan, udalekutan, ba, beti sortzen dira relazio batzuk, ba, egunerokotasunean tasunean ez dian, sortzen. Hamar egunetan, hamabost egunetan, ba, lagun batzuk juniten dira, nago ez da batzuk urtia joan ala gero eta erlazio intentzoago sortzen dira eta la hostia. Elkartzen gara Euskal Herriko gazte mordo bat eta dakau hartuta bazkenean urte guztiko kompromiso bat udaleku horrek aurrera duateko, ez? Udalekutan ez txanda bakoitzian bizitzen duguna, ez? Da, osa, utopia bat da, ez? Baina azkenean hor klaru lagatzen duguna da lana gogorre itxen egunen batean lortuko dugula amesten dugun Euskal Herri horretan bizitza. Ekimen pribatutik edo instituzio publikotatik eta egiten dira hainbat eta hainbat udalekuak eta ez dago bihotzik eta guriak berriz ba, bihotzetik inakoak dira eta etorkizuneko gazteizia sortzea dako jen buru. Euskal Herriko herri isetako aizialdi talde alternatibuak ba, bere oza, urte guztiko lanketa hori zela filosofia berdinan baitan lan egiten dugun, ez, ba, gero gure udako udaleku horretan jarraitzen dugu hori lantzen. Eta ba, askotan, beste aizialdi talde horretan parte hartzen dabeen gaztiak, Euskal Udalekuetara be etortzen dira eta parte hartzen dabe. Baloriak erakustiaz aparte, ba, gu udalekuetan begirale moduan jonda, ba, bai, urto zuen ikasten ez tozu zen gauza batzu ikasten dituzu, bai, ez, ba, erropak eskeitea o pareta batita onda goeta mar pertsonan dako janer isain da, ez da hit. Eguneroko tasunean o eskola jondo ikasten ez tozu zen gauza batzuk ikasten dituzu bertan, ez da, bizitzaren eskola da guardeko eguretzako bai. Umiek aldatzen doia zen egin, udaleko abe evoluzio bat izaten dago, ez? Adibidez, azkeniko, bertara jondia zen azkeniko umian, begirale bihurtzen dira, eta orduan, udaleko apuruet eraldaketa bat izaten dago urterik urte. Udaleku eta badakizu noiz hasten zaren, baina noiz ez duzu jakitzen noiz amaitzuko da badakazun lotura hori udalekuekin, ez?
gaur egun bebai, oindiokan sortzaileetako asko jarraitzen dabe bertan lanian, naiz eta beste modu batera eta gaur egun gaztieri delegatzen delegau behar dana, gaztienak ditu 18 urte eta zarrenak 85 urte, ez? Zerako marki alagatzen dabe urte baten, hola zer eskatik gabe, daueneko izen ematia adibidez, baia martxan dau, eta hori, esan dako moguan, 7 urtetik, 17 urtera, koa da gure eskaintza, eta hori, ba, animeteko. Ez da, txartaz.